Kaixo, gaurkoan funtzio kuadratikoak parabolak aztertuko ditugu adibide baten bitartez. Adibidea izango da I berdin ixa berbi ken bi ixa ken iru, eta ikusiko dugu pausoz pauso nola irudikatu daitekeen parabola hau. Lehenengo pausoa kurbadura aztertzea izango da. Parabola aurra edo ganbila izan daiteke ixa berbik daukan koefizientearen arabera. Gure kasuan, parabola aurra da. Zergatik, ixa berbik daukan koefizientea, hau da A, positiboa delako. Aurra denean adarrak gora egiten dute. Gogoratu, ganbilaren kasuan aurrak bera izango liratekela. Bigarrena, simetria ardatza izango da aztertuko duguna. Simetria ardatza non dagoen jakiteko, ixa berdin minus B zati bia formula erabiliko dugu. Gure kasuan, A berdin bat, B berdin minus bi eta C berdin minus iru da. Balio hauek formula horretan ordezkatuz, simetria ardatza ixa berdin bat dela ondoriozta dezakegu. Simetria ardatza ixa berdin bat izateak zer esan nahi du? Ardatzonekiko simetrikoa izango dela gure parabolaren ardatzerdietako bakoitza. Gogoratu, minus bi adierazteko parentesiaren barnean jarri behar dugula. Ezin ditugulako inoiz bi eragiketa edo bi ikur elkarrekin jarri. Behin simetria ardatza lortuta, hirugarren pausoa erpina lortzea izango da. Erpina puntu bat da. Parabola aurra denean puntu hori minimoa izango da. Zer egingo dugu? Simetria ardatzeko ixa berdin bat hori gure ekuazioan, parabolaren ekuazioan ordezkatuko dugu eta I lortuko genuke. Honekin, erpina non dagoen ondorioztatzen dugu. Gure kasuan, bat minus lau. Honetaz gain, hoixa ardatzarekiko ebaki puntuak ere kalkulatu ditzakegu. Eta hau, I berdin 0 eginez lortuko dugu. Gure kasuan, ixa berbi ken bi ixa ken iru berdin 0 ebazteko bigarren mailako ekuazioa erabiliko genuke. Kasu honetan, ixa minus bat eta ixa iru. Honekin, ixa hauek gure ekuazioan ordezkatuta iak lortzen ditugu. Beraz, horrekin lortzen ditugu ebaki puntuak. Hoi ardatzarekiko ebaki puntuak lortzeko, ixa berdin 0 ordezkatu beharko genuke. Gure ekuazioan ixa berdin 0 ordezkatzen balin badegu, iren balioa minus iru dela ikusten dugu. Beraz, hoi ardatzaren ebaki puntua 0 minus iru izango da. Seigarren pausuan, bost zazpi puntu, balio taula bat lortuko dugu edo erabiliko dugu. Eta bost zazpi puntu izatea egokia da gure parabola marraztu ahal izateko. Hemen egiten duguna da aurretik lortutako puntuak adierazi aurrena. Hau da erpina eta ardatzekiko ebaki puntuak. Eta ondoren gehigarri diren guk nahi ditugun beste bi. Honela ja lortuko genituzke puntuak. Zazpigarren eta azkeneko puntuan egingo duguna da grafikoa irudikatu. Eta nola irudikatzen da? Grafikoa irudikatzeko egin behar deguna da puntu horiek lotu, saiatuz simetria ardatzarekiko distantzia berdina mantentzen. Eta honekin bukatutzat. Mil esker, gero arte!